Arrazio, denoi, gaur, otzaila 26, hasi da, reforko biltzira. Lehenengo aztergaia, hau da. Egoki ditu, gero 2025ko, azaroaren 19ko, eta abenduaren 18ko osoko biltzuren aktak onartzea. Ordu, lehenengo azaroaren 19koa. Beste errezeteko, ez. Bai. Bueno, beste oso politikoaren bai esan genuen eta oso hori errepikatzen dugu. Ikusten dugu praktetan bakarrik agertzen dela gaia eta boto alde edo kontra. Ez da agertzen justifikazioa guk kontra hartzen dugu botoa, ez da agertzen guk nahi gana hartzen dugu justifikazioa, ezta? Eta hori uste dugu praktetan agertu da. Ezin da beste batzuetan esan diguzuen bezala YouTubera bialdu akta bat edo osoko bilkura bat ikusten joan bakarrik hori mahai gainean jarriz, uste dugu aktetan nire arrezko bat dela egitxeenez dabutzen bat eta gure azalpenin inguruan. Orduen, bai bestean ez dugu hori ikusten. Orduen, eskatzen duguna da, eta eskatu duen bazen osoko bilkuran hori agertzen ez da. Justifikazioa, baina ez dut esaten testu osoa. Azkenean, laburpen. Orduen, horregatik kontron bozkatuko. Bale, horren arire, hori idazkarizien orain ez dugu idazkarizien, inongo zena, berak izan zuatak, beran zer izan zan, beran gaia edo beran asunto eta honan itxi dut prestatute. Osak, ez badugu esan izan, boskantzera dugu. Ordu 2005ko azaroaren eberitzekoa, alde? Kontra? Eta gero, urrengo abenduaren 18koa. Alde? Kontra? Bigarren puntua da, alkatetzak emandako ebazpenen pakatu berri emateko. Eukidozu berkatua. Eta hirugarren puntura paseko. 2026ko urterako udal aurreko. Bueno, hemen EAJ galdetu izantzen duz egunda, ez da, egin behar dugune baldingo urgentzia boskatu. Orduan, honen urgentzia egingo dugu boskatu, eta gero jarretuko dugu. Ez da? Bai. Orduan, urgentzia boskatzera goaz, alde? Galdera, Bakatu, lehenengo botazioa matxo, beste botazioa ezin da... Bale, azteritzen gara, pasuntan. Orduan, urgentziaren alde? Eta bi abstentzio. Bai. Orain alde gara. Bai, bitzen mutu da zezu. Ez, bueno, epetzai edo zekin hori ginatela zabentza. Azkenean, hau legez sartu daitekela eta urgentzia buskatzen dela kasunetan, baina hori zekin denbora izan da, eta galdera zen beste mindarik ez dagoen nahi gainean, edo hori bakarrik egazotan daudenak planteatzen. Enmiendak, eurekin eguzarko lehantota moduen, zuek ezan zuen ekartiz ez, eta zuen beran denbora egunaz enmienda zalatuta dira, orduan, eure gaur ekartaude, lehen guz, gaur edo atxo, urgentzia buskat, hori eurek esan dut, euren asaltela da. Ez, bueno, nik hartitzaz txan. Bueno, bakarrik da, atzo esan dugu protesta, enmienda. Agirizte, orain dela hori nintzen, Bai. hori da.
eta bakarrik eskatzen dugu, urgentzia desagertze bozkatzea, ezik eta basoren ezagatu enmienda honi. Gero zuen, azalduko da, zeintzuk diren, edo gero, eta... Bueno, aurrekontu gehi buruz. Azalpen bat emango. Bueno, 2026ko aurrekontuak oso garrantzitsuak dira, Zadorren eta Garbikaskolaren zitazioa ateratzeko jaipena. Hau azkena besteren menpean dago. Como digo, los presupuestos de este año 2026 son muy importantes, que salgan adelante. En este momento están prorrogados porque la licitación de limpieza viaria y residuos depende de que se aprueben los presupuestos. Abenduaren hasieratik gaude harremanetan, udal gobernua oposizioarekin, hainbat batzar eduki dugu, bai herritar txarroarekin, bai jakontategurekin. Parte batetik aurrekontuak aurkezteko eta lizitazioaren pligoak aztertzeko, hobekuntzak sartzeko eta proposamenak onartzeko. Desde principios de diciembre, como digo, hemos estado en contacto el equipo de gobierno con la oposición, tanto con Capital Alternativa como con el PNV, presentando un presupuesto, analizando el pliego de limpieza y basura, siempre abiertos a cambios, introduciendo mejoras y proposiciones años. Hau esan da, Herritar Alternativa, beste bateko zuesateko edo bozkatzera baino eginak. Baina zer bozkatuko dugu, ez dakit. Orain momentu da aurrekontu. Hoi barkatu Azaldu zen, aurrekontu bat, eta guk aurkeztu genuen gure da. Eta batzarran zuekin aurkeztu genuen zen horrek, eta eskuek izan zinuten, batzu, gainean zen dituztela. Orduan ez dakit zein da prozedura kasu honetan, ez dakit zer guazen bozkatzen, eta gero zelan egingo den, zer horren gu bozkatzen baditugu emendak, enmienda batzuk gaur aurrango dira edo ez, ez dakit da bozkatuko balaren batera, edo... Ba, bezu, esan dugu gotzu. Guk udale talde moduen egin guz aurrekontu bat prestatu, zeuri aurkeztu, zuek egin duen batzar bat guaz zeuen enmiendan prestatzeko, con unas cantidades, eta ni oraindik gelditu ginen zuek negoziaria eta inotzuen proposamen bat donogu, batzar bat, esan digu, políticas de vivienda, en vez de 40, estoy inventando, 30. Esan dutxu, bueno, gu, zabalduteteuz horrek aztertzeko, oraindik, gu udal talde moduen zuen erantzunik edo ez. Hau zuekin zuen, hau zuekin zuen zartu udalin enmiendas presupuestos 2026, dala sin una cifra. Gero, guaz, udal taldearekin, zineten batu dain zuen presenta hau. Etosari zuen. Gero dugun beste batzuk. Etosari zer bakar. Garik egin zuen, proposan bat, zeuri, kasu honetan. Baina, zeu etosari guaz horretan, bai da, zeu bakar. Nire proposamena, bai gainean gozan. Orain ez dut epin erantzunik, zuen erantzunik. Hor batzarrean, zuk esan zen duen, gauza batzuk onartuko zentutela, eta kantitate batzuk jarri ziren nahi gabinen. Eta zen duen, hori oskatuko dela, Emiliak esan dago moduan, osatu ditulen. Eta horretan geratu ginen. Horretan geratu ginen. Ezen duen esan, no tenéis que presentar otra cosa más, que tenéis que... Yo no te, Pacatu, Miquel, yo no necesito presentar nada. Yo he estado esperando la Herritar Alternativa, nosotros como grupo de gobierno, para que nos dijerais si aceptabais o no. A eso nos estamos esperando. No, y bozkatu bai, baina niña suele haber unas harremanak egoten diriz, suele haber unas negociaciones, y yo a la propuesta que yo os presenté, todavía estoy esperando a que me deis una contestación al día de hoy. Vale, eta orain, zelan geratzen da. Ahora vamos a votar las enmiendas que acaban de meter EAJ PN. Eta dira? ¿Estas de enmienda? Ez, hori ez. Hau? Hori ez da, gure proposamena
Hau da, proposamen bat, ez da berriro esango zen, hau da, proposamen bat, de enmiendatan etortzen diz, ditu, partida para tal, partida para igual. Aquí no me aparece nada, esto es lo único que habéis metido en el ayuntamiento vosotros. Esto, es, hau neuri ekastazue. A ver, papel honek ez deko sarrerarik zuekin. Egin zuen sare sozialetan zabaldu. Horan da edo ez da horan. Claro, serio da. Así te sales un sopesar, ¿no? De cuando su procedura se va a hablar. Pero no estoy hablando de procedimientos, estoy hablando de negociación. Estoy esperando a que me llaméis todavía. ¿Me habéis llamado? No. Orduan, ora egingo dugune da, ea toda firme beren enmienda que... ¿Tenemos algo? Claro. Bueno, nosotros las enmiendas que hemos presentado a los presupuestos presentados en la Comisión por parte del Gobierno son las siguientes. Por el lado de gastos, nos gustaría incluir una partida de gasto para contratar un servicio que complemente al Ayuntamiento en la gestión de las viviendas turísticas. Hemos consignado un gasto de 14.000 euros. Queremos también que se realice un proyecto de reforma de la calle Galategui, la que baja desde la curva del médico hasta el Cachu, para los que no conozcáis, que consignamos para ello 25.000 euros. También el arreglo y la apertura del camino de Estrada hacia el cementerio, una consignación presupuestaria de 11.000 euros. Esto tiene un impacto en los presupuestos de 50.000 euros por lado de gastos y, como contrapartida por el lado de ingresos, entendemos que los ingresos financieros, los intereses, habría que elevar el importe presupuestado de 13.000, nos parecía bajo, hasta los 40.000, lo cual supone un incremento de 27.000 euros, así como el incremento de 23.000 euros en el crédito global, cuadrando así el importe de la consignación de gastos de 50.000 con el total de ingresos 50.000. Solicitamos esas enmiendas para que sean incorporadas a los presupuestos presentados por el equipo de gobierno. Orduan, bozkatzen egon ez da. Vale, ez da birusateko gure. Edo egin da. Bosketan momentuen, segun eta bakoitzeko esan dugu. Vale, orduan, udalen aurrekontuak egon zen bozkatu, ados. Ez bozkatu azkenean, markatu igual, ez dut ondo lertu, egiten lan ordenar. Hemen da ginean aurkeztu dugu, guk justifikazio bat gure dugu emon, azaltu bat gure dugu gorriziak emon, zein izango da gure botua, udalak aurkeztu dagoen aurrekontu behin buruz. Ez dakit ondan momentu, bakarri bai duztu dute. Leko, zileko, Bai, da bera, superbena gudarina, ez markatu. Ez pentsado, zera gure ezin daune, Bueno, zuk esan. Zeuk ere egitea. Gure gintza. Bai, bueno, bueno, lehenengo eta behin, oso ditzen gara, oso behin antikila, prozedura honegaz, ze azkenean, gu berretu ginen azkenean nago batzara, gure anaitarri prozedura eta buskartuko zirela, gu gulertzen egin horrek zireten dindak, ez dozu ezer esan, horrein arte, eta, totalmente decepcionados. Hori maiganean jarrita, bozkatzera bagoaz zegoen arrekontu, batzordean gainetik esan garen, guk ez dugu onartzen horrek aurrekontuak, baina lehenengo eta behin, honetaz zuekin hitz egin dugu, lehenengo eta behin ez dugu lertzen, alkateza batek bera soldata igotzea, ez dugu lertzen. Uste dugu hori aurrekontuetan ez dela agertu behar, bezik eta beste akordi batera, edo beste mai batetan jarri bat litzateke da. Hori lehenengotik, gero beste partida batzuk bai elkarten eta garen inguruan beti esan dugu desberdintasun handia batetik bestera, eta ez dagoen ordenantza zehatzik hori mugatzen duenik, ikusten dugu oso mailak eta desberdina dagoela eta ez dagoela ezer justifikatuta. Ikusten dugu ere herriko politikaren aldetik ez dela zer egiten.
egiten zuela kopia pega bat, pasan urteko aurrekontuela, eta uste dut aurrekoan handoren. Eta azkenean da, jarraitzen duzue hildo batetan, ez duzuela proposamen zehatzik egiten, eta herriaren izako gukuntzarik bairatzen gainean. Guk eskatu izan dugu hiru linea, bat etxebizitzan, beste bat akzio sozial edo ondintza mailan herriaren inguruan, eta gero ere mantenimentuan, eta baita aurrekontu partaide zan horretan erregetu ziren gauzak betetzea eskatu izan dugu. Zertu dugu, herria horrelantzak, horrelako gauzu bat ematen ezin dela geratu aurrekontu bateaz, kopiatu da pasen urtekoa. Pasen urtean erronkak batzuk dira, aurtengo bat beste batzuk, eta ikusten dugu ez dagoela horrela pauso egin. Etxebizitzaren inguruan eskatu dugu diru laguntzak egokian gazterentzako, ikusten dut, hori dut landeran eskatzen ere ez. Baita diru laguntzak alkilarentzako, baita azkenean edonor etxebizitzan duin batera heltzeko aukera, eta hainbat erronka eta ekintza. Gero, akzio sozial delako horretan bete, diru bat proposatzen genuen, hor herriari laguntza, denetako laguntza eskaintzeko, ezta? Nagusientzako laguntza badaude, laguntu nahi badun, berak nahi duelako ondo, jende nagusia erateko, edo horrelakorik, uste dugu hori hobetu bat ezin duzena. Eta ez dago jenderik, dirua utzi eudanetzen. Eta horreko politikak egon beharko liratekela hemenako herri batetan. Eta harritzen gaitu, biolako modifikazioek azkenengo batzaran esaten gainera, estamos de acuerdo que queremos ir por esta política, eta ez da zinguaritzen. Oso decepcionatuta, oso gertatuta sentitzen gara, eta ikusten dugu ez dela zer egiten herriaren gaitik aurrekontuak okaz. Eta memaikan bakarrik jartzen duzue, tengo deliketa eta konflikta eta horretzen gaitu. Eskerrik asko, erantzun bat edo gauzetak eta gauzetak. Bueno, apurtxu bet, esan zuen ere, estuve que en San Luis les enmiendas presupuesto en 2026 con entrada en el ayuntamiento. Tengo que repetir que no son enmiendas, porque las enmiendas hay que poner partidas grandes. Eran la primera de la vivienda, la segunda de la política social, la tercera de la limpieza y la cuarta de la vivienda. Acá, Eso es lo que vosotros presentasteis. Pero, hiri eskure, ekastazue, unas partidas reales, que son las que hablamos. Esas partidas reales, que están zabaldu, pesarietan, tampoco me voy a enrollar mucho, ponía vivienda, 30.000, 60.000, zona tensionada, ayuda a jóvenes, sobre la vivienda vacía, acciones de alquiler ilegal, ingreso a la rehabilitación, política social, 40.000, 60.000, zona de estudio para jóvenes, fomento comercio local, ayudas a mayores con pensiones bajas, programas para soledad, inversiones. Entonces, una vez que vosotros, a mí me trajiste en mano esto, yo, mi contestación, que no estoy solo, menos mal, fue la siguiente. De las enmiendas presentadas, que nos trajisteis al despacho, José Rosal, por el grupo municipal serían viables las siguientes, y esto os lo leí tal cual. Habilitar una partida con políticas de vivienda, y os poníamos 30.000 euros encima de la mesa. Habilitar una partida en políticas sociales, os poníamos 40.000 euros. Dentro de las inversiones, en el inventario de bien público de presupuestos participativos del año 2024. Hablamos también, tú y nosotros dos, la enumeración de Berrulla no es viable, por el presupuesto que han presentado. Se está buscando, pero algunas otras opciones. También hablamos de eso. También hablamos de esto. En cuanto a la noción de la escuela, educación dejó claro, pero leí, tal cual, que la competencia es únicamente de ellos. Tú en tu día comentaste, hablamos de también, que vas a presentar un proyecto alternativo para hacerlo en otro sitio, te lo voy a decir, y rendimos, no voy a decir por qué no sobre mí. Por nuestra parte no hemos viable esta iniciativa, y te lo dije así, ya que no es competencia municipal y no aceptamos la propuesta. Y también te dije, respecto a la partida de mantenimientos, quedan recogidos en el capítulo 2, ¿vale? Entonces, de todo eso hablamos en comisiones. Y aparte de esto, hablamos de las políticas sociales que se están haciendo. Hablamos que, por ejemplo, el tema de zona tensionada
o ordenanza de vivienda vacía, o acciones a alquileres ilegales. Hay cosas que se regulan vía ordenanza, con una regulación, pero en todos los ayuntamientos. Pusimos encima de la mesa que hay un estudio que ha hecho una empresa y os dije hasta aquí que aquí iba al Aqua a juntarme con vivienda para hablar de zona tensionada. También hablamos de esto y demás cosas. Y yo a ti te dije, ¿cómo lo ves? Bien. ¿De acuerdo? No, te dije. Sí. Y me dijiste, sí, lo tengo que tratar con mi grupo. Yo estaba esperando a que tú lo trates con el grupo y me digas, hombre, te saco ganado. Hau bai, hau pilla, hau beste. No tenemos que llevar. Nosotros presentamos unas enmiendas, ahora dices que no son enmiendas, luego dices que No, no, ahora dices no te pongas a seguir el juego. Te estoy diciendo que tú esto no le has dado entrada. No flipes, porque no te flipan. No le has dado entrada en el ayuntamiento. Esto ha sido una reunión que hemos tenido en la alternativa con nosotros dos, con Jorge y conmigo, en la sala de comisión. Y todavía estoy esperando a que vosotros me llaméis y negociamos. Y fue así. Dauneas y sinceras. Eskerrik asko. Irati, hay dos cosas. Arratsaldean, eskerrik asko. Bueno, danok dakigu maiatzetik gobernua zein egoeratan dagoen, gobernua minoria baten dago. Orduan, AJPNV taldeak aukera bi ikusi dugu, aurrekontua mahai gaineratu jakusanean. Eta bat da, un bloqueo absoluto a los presupuestos o sacar proyectos adelante. AJPNV es un partido de gobierno. Nunca hemos fallado nuestra palabra y tampoco hemos fallado en esa responsabilidad. Y yo eso es fallado. Hicimos unas propuestas al equipo de gobierno, algunas con carácter presupuestario, como se han presentado ahí, y otras, pues bueno, en otros ámbitos que entran dentro de la negociación. Hemos llegado a un acuerdo y gracias a este acuerdo, pues Mundaka y todos los que vivimos aquí vamos a mejorar en la limpieza viaria. Sastar batze kontratu badea aurrera daraten da onartzen badira edo onartuko diren aurrekontu honetan. Lorategi kaleko irisgarritasuna bermatzen dugu, la accesibilidad de la calle Lorategi pues, tiene un compromiso. Una atención especial a nuestros mayores, gure nagusiekiko laguntza, alarma batzuk eskatu dugu eta bueno, gobernuak onartu da. En relación a las VTs, como bien John ha mencionado, pues bueno, solicitamos un trabajo en la idoneidad de las mismas. Entonces, todo esto pues, trae a Mundaka mejoras. Si no, Mundaka sabemos que iba a estar sin un presupuesto y hubiese estado bloqueado. AJPNV bloqueorik ez dago onartuko. Eta hori da data, erantzukizun bategaz bozkatuko dugu. Esan behar dugu eskerrak egon, gure doguz, bai alde bat eta beste bat, gure ezberdintasunera alde batera itxi doguz, eta akordio batera du gara, hori eskertzeko da. Esan behar dugu, bai, sobrestasunez jokatuko dugula, jarraipen bat eginez, eta esan dutzagu gobernuari bai. Akordio puntual bat besterik ez da aurrekontuen. Se trata de un acuerdo puntual solo a los presupuestos. Vamos a hacer un compromiso, vamos a hacer un seguimiento a ellos y que quede claro que es un acuerdo para los presupuestos. Tenemos un compromiso con los ciudadanos y el compromiso es con ellos. Es por ello el voto responsable que a estos presupuestos. Herritarrak ez daukagun konpromisoa betetzera etorri ginen, orain dela urte bi, betetzera goaz, eta hori dela eta erantzun gizun bategaz, gure boska baiezkoa izango da, 2026ko Mundakako udaleko aurrekontu. Eskerrik asko. Zuri, eta bueno, honeazte puntuaz bukatzeko, bardi, herritar alternatibarekin eta bai, AJPNVrekin, irak izan dugu duen, egon gara harremanetan, eurekin daude, zelan da, enmiendak mahai gainean jarri, guk ikusi, eure deitu, batzartu, hau ez da onda, negoziazio bat, zastarra eta garrintzasunez aurrera ateratzen. Zenerengo da, herritea. Da, zaborra eta garrintasune, ez da, ez beneuena, zehazte bidune,
ez da egite baltazio. Da bide, ardura politikoa. Da berak esan dugu moduen da, akordio kultural bat, akordo presupuestari. Eskerrik asko. Vale, venga, buscatu. Botoak alde, Baina, aurrekontu. Aurrekontu proposamena, gobernu alde txartu espanarik, zazpi. Bai. Kontra? Bueno, laugarren puntua. Hiri hondakin. Bai, Bai, venga, Exacto, alcalde, o sea, te hablamos zuen, o sea, al final, o sea, no es punto K, o sea, que no sé, es algo. blokea da. Orduan, orain, bozkatu, ez da, bai. Enmiendaren bozketan, botoak alde. Kontra. Baina, dugu, zer esan esan inguruan? Bueno, a ver, nik uste dut, errezintzako, bai izela planteatzen diren gauzak, bueno, hobekuntza batentzako, baina, bueno, uste dut, partidak ere, bueno, ez diren baina, ez da, kontsuentzako, zate dute, orain irakurri dugu, jaso dugu zuen egin da proposamena, hori abitzen genituen bai nuke ikusterrekoan informazioa oso kurrikulana ekartzen zara ezagotean nietarik hori abitzen dutuen. Ez gendik zein zan prozeduran inguruan. Bueno, gu azten ditzen gara, azkenean ez dugulako jaso gaur arte honelako informazioari. Segurazki aztertuta igual proposamenak ere egingo genituen inguruan. Azkenean zegoen akordio bat da. Orduan ikusten dugu, bueno, herriarentzako honak izango diren, baina udaleko aurrekontuak asko daukate egitzen. Imaginaz. Vale, eskerrik asko. Ekan zuen ganera, zuego salin gobernun aurrekontu ez zuego salin respalden da garren ezin segundu, baina un espalden komplikazio ditu, baina, bueno, sin más. Lagorren puntura pas. Hiri hondakinien zorritoen bilketa, gainagatiketa eta zerbitzu osagarrien izitazio. Bueno, lehen esan duten moduen, hainbat bazara eduki dugu, zerbitzua hobetzeko eta ekarpenak barruan sartzeko. Como he comentado antes, hemos de varios grupos políticos municipales para con traspaso de documentación de los pliegos de limpieza y recibos. Se presentaron, se mandaron por correo, luego se trabajaron aquí, vino el técnico, creo que 2 veces, y Richen el Bilbide, a explicarnos, hicieron las aportaciones. Arrieta Alcalá hizo unas aportaciones, EAJ hizo otras aportaciones y, si no me confundo, creo que hemos metido todas, porque han sido para la mejora de los pliegos. Orduan, hau esan da, ez dakit, zuen, edo nik. Eta hori bozkatuko dugu, lizitazioa, Bueno, partiendo de que el contrato ya está vencido desde el año 2023 y obviamente las necesidades que demandaba el municipio desde el año 2016 que se formalizaron los contratos de licitación hasta el año 2026 que nos encontramos, pues obviamente han crecido de una manera exponencial. Ahí sí es verdad que es de agradecer las reuniones que se han mantenido, la recogida de propuestas, la participación que hemos mantenido igualmente para poder colaborar, para poder participar en la redacción de este o las mejoras o modificaciones que han podido producir de cara a mejorar los 10 de la recogida de residuos en el municipio, pues ese aspecto nos tenemos que limitar y desde luego pues estamos completamente de acuerdo con la contratación, con la licitación esta que se va a proponer. Bueno, guk ez dakit, lego guk puntu bat horrein inguruan. Ezkenean, guk eskatu genuen lan talde batzuk egitea. Bueno, usan momentu bat oso kobertura batentzako que se tenía que meter sí o sí el pliego, cuando se vio, en este caso, que tanto la J como nosotros no estábamos de acuerdo con esos pliegos,
Bueno, se dijo, bueno, pues haremos unas reuniones, ¿no? Pues para ver si desatascamos esto. Bueno, horre batzaretan planteatu ziren idaki dela, hiru batzar, lehenengokoan ezen hori, pliegoa gazaltzekoena, bigarrenan bakarrik azaldu ziren pliegoak zalantza asko sortu ziren, eta hirugarrengoan gu ezin ginen etorri. Guk uste dugu hori ez da lantan bat. Guk uste dugu hori asko ere eta gauza oso garrantzitsua dela errezentzako olako lizitazio bat eta proiektu bat. Eta bueno, aparte zapantza asko, ikusten dugu, ez dela askorik aldatuko zerbitzua. Bai, kontenedore barriak jarriko dira, kamioi barriak jarriko dira, denbora aldetik ez da, denborizazio aldetik ez da askorik aldatuko. Bilketak ere gutxitzen dira, ez dago plan zehatzik, bilketa ikusiko dugu, zen mapa bat agertzen da, non esaten du zona A, zona B de limpieza, si se cumple eso. Ikusten dugu bai, langileentzako bai, hor dagoen konbenio hitzarmen hori ez da oso ona gaur egun, eta ez da proposamenik egon udaletxaren aldetik hori aldatzeko, gainera jarri da porque lo tienen que subrogar, pero no se ha solicitado un nuevo convenio para que se adapten y puedan tener mejores opciones los trabajadores. Ikusten dugu ez dela pliego eta garbiketarako eta herrizentzako sistema on bat eta pena da. Pena da, ze gure aldetik bai gintuen eta proposamen asko eta ez da goan lantenderik. Bakarrik izan da, bueno, hemos hecho unas reuniones, hemos tenido la oportunidad, sí, pero no hay nada más. Yo creo que palabrería. Orduen gure aldetik hori izan da, ikuspuntua eta ikusten dut, oraindik asko lagun eta gainera, aldatu ziren ere, EAJak kasunetan jonek proposamen bat egin zuen, orain arte zegoen hori marganean jarrita barredora ateratzea zerbitzu hobeago egoteko, hori uste dut atera dela, ez dakigu, azkenean ez dago horren lizitaziorik horren pliegorik, bai aurkeztu zenuten borrazio bat, baina ez dakigu zelan geratzen da, eta zen inguruan ez dakigu ezer bez zelan geratuko da, ze horiek ekarriko duen zerbitzuak ekarriko ditu tasa batzuk digoera, orduan ezin dugu ontzaten mantroi, informazioa bat zogarrita dago, eta zerbitzuak uste dugu ez da oso gona izan orduan. Gure botoan kontra. Orduan, por partez, eus asko dizuz aipatu. Lehenengo esan, zuego zaren udantaldean, zuego esan aparte horrek enpligu egetzen. Hori, alde bat. Orduan, orain, momentuen, geriztea zapuzu eta bitute, dana duela oso txartu. Hori bat. Bi, hitzarmenen aldetik, konbenio aldetik, langile dekoek konbenio bat, el que le corresponde. Deudanak esteko kompetentzirik hor sartzeko. A ver si ahora encima en el ayuntamiento vamos a ser sindicalistas. No vamos a mezclar cosas. Bigarrena, no. Una cosa es ayudar y otra cosa es palabrería, como tú dices, como bien has dicho. Hirugarrena, estos juezan el osoa. Ze orain, dagoz, pertsonali, da, lizitazio berrian, doie hirugarrena. Osa que, kondenadora, barrize, diru laguntza hartute aldunditik. Hori esku esan. Zer dita? Zerbitzuen, garbitzaztune lehen izaten zan, aste osuenez, orain egon da, aste osuen. Osa, netxute zan, aldaketak egon dut. Dadira, hobetu. Gero, barredura, esan dozune. Plieguet, eindatzu egota, bai, EAJari, edabai zuri. Hoi dara den hori. Baita, osea, zure ekarpenak, a ber, beste kusabatzuetarako, zuen taldie, hotz toa bidea zarreta zartzen. Hotz bat bide. Bueno, bateko zuen zalantzan bat, edo zarrean mazartzeko, hori buruz zatu. Ez da zarrera, guk eskatzen. Lan taldeak egin dugu. Ez. No, zan baina, hombre, a ber, bai, dugu. Zuke gaik ekarko zu, zure proposamena, zer da lan talde bat. Ikusten duzu lan taldea, guk lan taldea. Bueno, batzuk ez baina bai. Dago artean proposamenak eta azken. Dago nartien eguz. Dago nartien. Amets ezagitzen. Amek zagoien. Ponemos esto, quitamos esto con la pantalla encendida. Que si los grafitis, que no. Hori, hamen pasada. A ver, zera, batzurera. Igual zagoen zuko diez.
Es que ya. Mira, Jonas en Bacarrán, y se ha abierto muchas dudas, no se ató nada, y Pues esa es la sensación que tienes tú. en el principio era, te daba y estaba muy verde todo, y yo todavía lo sigo viendo hoy, y pues tengo oso verde da, Los viejos, fíjate, esando zu, bi, osea, beste pertsona bat gainditzasunerako, Bai. baina gero, kartoia biltzarako bai, hori bertabarko sartu ere. biltzen da, azten osoa bildu bari, organikoentzako bai, eta Bueno, izango behintzako. ez, baina, Lizitazioa zen. Zenedorenak ez dakigu non jarriko diren, ez dakigu, hor ez da gertzen, batzarrean ez da gertu bez. Batzarrean ez da gertu, non agertuko diren kontendoreak. Kenduko diren sotorratuak edo ez. Zelan depostuak bizesateko, ez dizela pegutuko soterratua, zeuk esan bazu, sineko gotxi dezan damen, que se van a quitar los soterrados. O sea, no me digas ahora que no sabes que se van a quitar los soterrados. Lo que yo diga, a lo que se ha hecho, se ha cambiado muchísimas No te ha cambiado nada, no es el mismo que bueno, Sí, abre la voz. Esa. Porque sí que, Bueno, pues con la pregunta, por favor, ¿quieres comentar algo? sí quisiera contar porque realmente hay que poner en valor el trabajo realizado, las propuestas recogidas, el incremento económico se produce, estamos hablando de 150.000 euros más, como ya os he contado, en dimensión del mundo de la plantilla, que es, añadimos un nuevo operario, vamos a tener servicio durante los 7 días de la semana. Quiero decir que todo eso es un esfuerzo importante a las arcas municipales. Entonces, es un modo por reforzar y por poner valor, y entendemos de que se nos ha permitido colaborar en la redacción que es hecha por una empresa que nosotros se nos presentó, en la que tú además has tenido conocimiento porque participaste, por lo menos así se nos dijo en su momento, directamente en la redacción, en estrecha colaboración con la empresa esa. Y las propuestas aquí están plasmadas, porque las que del proyecto de la redacción inicial a la actual se han recogido, como digo, las propuestas presentadas y bueno, lo dicho, por lo menos. Vale, no, espera, vamos. Licitación. Voto a Candé. Contra. Lista. A ver, euskera plano. Bueno, legez behar duta gaude, eman laguntza baseikuz, bueno, prestatu daue erabile plana, orain dara aztepare diero ditugu batzar bat hemen, talde guztizek, etorzan webako teknikarize, ondozkuna sartu, eta gero esko jaurlaritzan be eskatu zuen txostena, baina eskoa da. Gaur, bueno, osoko bilkurara ekarri behar dugu, eta ekartzen dugu, boskatzen. Ez dakite, izan barriko eskozateko. Esan duzu bezalaxe, baina puntu bi nabalmendu, bata legetik plana legezkoa da, eta legea pregintzen du plan bat egotea, baina baita legezkoa izan da, baita beharrezkoa ere bai, euskararen erabilea bultzatu ditugu garetan. Beraz, hau izan da, gauzuna plane bat. Alde batetik, batxorran ikusi duen Eusko Jaurlaritzaren oniritzia behar zara. Batxorran esan egon, baina uste dut, astean zehar, heldu dara, bizko guen, esan txosten... Bai, batxorran ez dut zuen, bertale unik, bai, egusan, batxorran. Bai, bertale unik etosan. Bai, esan bauta, hori baldintzari bai betetzen dugu, beraz, bertatik, ondo. Da, gogoratu bai, gero baita planaren aurkezpenean, bai gatu ginen, konpromisa gatu ginen hiru talde, jarrera batxorde batzuk egotea, behintzat 2 urte egitea. Eta, bueno, eskatzen dut, konpromiso betetzie, hori esan da, gure botoa baizkoa da. Vale, horren ganera, nik elektroniko komentet noin bat, jarripenarena, berriro ikusten, gasatiatzik, Gartzen du, barroketa horren orrialdean, kudeaketaren atalean berritan agertzen da, erazkinetan agertzen da egongo dela jarraipen bat, eta bebai, esan ditu moduen, umatu, teknikarikaz, endiguz adostu, esan ditu lehentan berritzen duz, urte hasieran edo, horien guz adostu bat zabien, baina bai, honan izan zen.
Bai, eskerrik asko. Bueno, guk dugu plana ondo dagoela, azkenean erronkak euskera eta gure zerbitzua hobetzeko gauzak direla, hori egin bat da. Gaur egun egin da lasterlanean, ikusten da maila txikian gaudela monten dugun zerbitzua orduan hori hobetzea laguntzen badu plan horrek, oso ondo, ezta? Eta ikusiko plan ondo dagoela eginda, eta Eusko Jaurlaritzaren erantzuna ondo dela. Bueno, jontek esan duguna, eta zuk komentatu duzuna. Irakurtzerakoan ikusiko dut, horretan, ze azkenean hori eskatzen genuen, ezta? Guk eta aurkezpenean izan genuen, ez badago lako segimentu deko ingurua, ez geratzea dana, ondo plana dago eta betetzen eskuaren. Orduan, uste dugu aldako jarraipen bat egin behar dela, urtero kotosun batean, bi aldiz, batetan, ez dakit, ez da planin, ez da garrantzen. Bi aldiz ez bai, baitzen du jarri Ez da garrantzen. hori dugu ilitzu begarazukaz. Guk hartzen dugu, edo espero dugu hori egitea, zer uste dugu ez bala egiten urtero kotosun batetan, azkenean, igual hori gertatu bat egitela, ez da, ez betetzea. Orduan, ontzat hartzen dugu, ondo eginda dagoela uste dugu, orduan gure boska baiezkoa izango da, baina beti ere kontutan izan da hori, ez da, horrelako kontrolak eta urtero kotosun batetan egotea, eta hori ikustea da, eta horren parte izatea, ez da. Hori eskatzen dugu, plan talde bat. Edepto, hori buskatzen dago, ez da. Venga, kontuak alde. Bueno, batzuak 8 emakume langilearen nazioarteko eguna dela eta adierazpen instituzional. Bueno, hemen batzordean heldu genituen adierazpen instituzionala, hau duen eudeleko irizpidek hartunde, eta gero laugarren, lau puntu deuz atzeko gaurret deuz, zure berdintasun plan. Ez dakit, Jon, zu galdera bat egin duzun, batzordean, ia zer gure monezan, estabilizar los recursos necesarios para el desarrollo de políticas de igualdad y realizar el seguimiento de estas. Orduan, ikusitze plana, bigarren plana, orden, bigarren plan, berdintasun planaren barruan dago 18 orrialdea. Ordu sekuntzak zer abetzen da dagoen jarri. Bale? Zegu zakien, zakitzeko, zerbait ikusiko. Bai, nosatzu. Bueno, badakigu eudeleko testu hau, ondakara adaptatu dela, eta gure alderdiak batzordean izan bezala, eta testuan erderaz izango da, zerderaz dio, estabilizar recursos para la igualdad. Orduan gure alderdiak eskatu genuen da, kontia hori edo zenbaki bat nintzeko, kontsumenduen erantzun duzun ez derietan hitzetan bakarrik geratu, eta hori aurrera ataren ezera. Bai, eskerrik asko. Iker, edo Jona? Bai, iratik esan dagoenez, plana dagoela adaptata, onde datu gudaten zera, hori guk ez du ikusten. Adierazpena. Adierazpena zoraik barkatu. Gu bai ikusten du kopia bat dela, hori ez dagoela adaptata ondatu gudaten zera. Guk dako gane berdintasun plan bat finalien eta ez da aipatzen. Eta ustean gehizauten esan txupularia adierazpenatan gehizago enbi daudela mundatu gudaten kopize bari. Bai, bitzen dago, eta honetik buruan, horrekontuetan ere agertzen da, zehazkenean agertzen da honik izela behazta. Plania horren dantzak bultzatzea, aurrekontuetan, bazen urteko aurrekontutik bera
dago aurrekontua. 29.000 eurotik 25.000. Horrek ikusten da, udalaren nahia ez da honen aurrekuntza horretan plan horretan, hori agertzen da, ez da, urtekotasun batetan, igotzen joatea, aurrekontuaren noneko bata, itxienez, maikananean egoteko, herriarentzako, berdintasunen inguruan lanketa sakonak egiteko. Ikusten dugu, adierazpen hau, bai, hitz oso politak direla, baina ekintzak gintrakan ez direla betetzen. Orduan, ez hori eskatzen dugu. Vale, eskerrik asko, gauzari izan zuz. Diru dela testala, esan zuen gaitzien dela. Ekintza batzuk, berdintasuna dela, doaz, kultura, deporte, nahitzuk esan, ez da gaitzi. Hori ez da. Eta gero, bai esan, zeuek egon zaigu gobernuen, zuen berdintasun zaila, da zeugen zuen bultzatu edo aurrera, gurekin batera egin. Osak, bai joten duzaten ziun, lehen guardatza lehen oso izatea, da orain, hemen, zuk esatezu moduen, Joana, ez da agertzen, ez dugu nintzen, segundo plan de igualdad mundaka. Baina, hone daude, dire, del segundo plan de igualdad mundaka. Osak, ez da gontza, baina hone daude, lehenko amentzatik dago. Eskerrik asko. Orduan, buskatzen dagoz. Botoak alde. Kontra. Bueno, alkatetzaren intereseko. Bueno, konbenen ez dut askorik, lehenengo korrenta, marzoaren lehenengo astean, hainbat ekintza egongo duzula, marzoaren 8 da, alde batetik eskolatik adostu dugu, lehenko ginen irabadeko komenta batzordean, osoko bilkura txiki betengo daue, pentsatu izango da guazteni, daue. Hemen, udari, eurik prostatute, euren galderak, eta eurik izango diz, osoko bilkurako protagonistak. Gero, beste ekintza bat edo, da egin dugu berba, bai, berdintasun forman eta bai batzordean, aulkiaren margostea. Eguna zehaztu barik dago, ze eguraltzien arabera, Gero, martxoaren 7an, Katibetxo elkartearen eskutik, erakusketa bat antolatu daue, eta gero, eguerdi bueltan, musikaz, egingo dugunera poteo feminista bat, berten zatu die, anima, gazte, eta engazte, dano parte hartzen. Bebai, horretaren duen, berdintasun foroan, bizibilitate edo oso zer emakumeak eta Andreak zen lekuetan emon. Horretarako, egin dugu enkarga lema batzuekaz, horri lemak, edo lemoak hemen gurizin maiganien, lau pankarta pentsaten dut, ide, bemin izan, imin fironde bizet, bagel, gabizen lektu. Eta gero, martxoaren 8an, egunean, egingo da manifa bat, gero, gitarrazko emakumeak egingo dago lektu euren kantia, zamentzen daude aulako ekitaldia, eta gero, lazerekin egingo dut bukatu. Hau akotxuek, ganetik, zero egitarauak prestatzen gabiz, Gero, horreta kulturala, bizar bat kontespena, hango izango da, zazpitatizetan, udagan, eta gero, arkupitan egongo da daztaketa. Ja, hori, talde bateko guzt, hor gaude politikoak eta zeran da. Da, elkartik, elkartik da horre iminda. Gero, engo duz, hainbat ekintza bai, hori buruz, atakuz beste egitaren bat, eta urrengo batzorren engo dugu. Bizkaikuz. Bueno, se han realizado nuestras divulgaciones de limpieza de hierbas y jardín, tanto nacional municipal como en la competencia de la Diputación. Se envió a la Diputación de Transportes las peticiones que habíamos trabajado en los 3 grupos municipales con un informe técnico. Una de las cosas que pedíamos, aparte de la luminaria y todo eso, era un punto de información de tiempos de paso y de toque. La contestación fue que iban a cambiar los equipos, que van a comprar nuevos equipos y que estaban pendientes de licitar y que durante el año 2026 nos van a. Por otro lado, tal y como quedamos en una reunión de los 3 grupos municipales, cuando abran las alegaciones que van a abrir,
porque llamado a cuando el primero de enero, ahora en el mes de marzo, porque primero tiene que pasar por juntas generales como ayuntamiento. Hablamos de meter alegaciones y animo a los particulares, herritarrei, sartzea. Esas alegaciones, vuelvo a insistir, que todavía no vamos a por juntas, serán de rutas, horarios, itinerarios, coordinación, etc. Después la Diputación tiene previsto hacer un proceso participativo para saber qué necesidades tenemos y la idea es que dure aproximadamente 2 meses. Cuento esto para que veáis cómo desde el Ayuntamiento estamos al tanto de lo que pasa y de los pasos que da la Diputación. Eta bueno, hau esanda, gauza bat faltaz. Osasun zentroa. Herritarra galdetzen, ordu, hil honetan espero dugu zabaltzea, bukatuta dago. La obra por parte del Ayuntamiento está finalizada, falta el mobiliario y los gestores, que son competencia de Osakidetza. Ya nos han pedido, estamos en contacto directo con ellos, lo que tarde, y a los grupos municipales en el siguiente batzorde, cuando tenga información os diré, da herritarrei bai. Una gusanda ez dekote izango zen. Ordu, galdezkeak. Tenemos preguntas. Vale. Vamos a intentar separar en juegos y preguntas, ¿vale? Porque si no, Adelita convencerá. Venga, Esa buena. entonces empecemos por el bloque. Vale. Se va a empezar a ejecutar la obra del Comunista Auditor. Está previsto que comience el día 2 y tenga una duración de 2 meses. El ruego es que, dado el trastorno que va a ocasionar esa ejecución de obra, que se va a bloquear toda la zona de Lancha, existentes en la zona, e incluso alguna obra que se está ejecutando por la zona, donde tendrían que acceder los vehículos que están ahí trabajando, pues simplemente el ruego es que se esté muy encima de esa ejecución de obra, que si en vez de ser 2 meses pueden ser 1 mes y medio, y después 1 mes y 1 semana, pues mejor que mejor, porque el transporte que se va a ocasionar es importante. E igualmente, pues eso va a tener un problema añadido a la falta de estacionamiento que tenemos en el pueblo. Tenemos un problema, toda la zona de la estación, en Chaurrondo, todas se han eliminado o se están en este momento todavía ejecutando obras, lo cual va a incrementar el problema. Quiero decir con eso que tengamos flexibilidad, el ruego va por ahí también, a la hora de facilitar el estacionamiento a los ciudadanos. Ese sería el ruego. Yo, por apuntar una cosa, sí es verdad que esta obra estaba prevista antes, no se ha hecho porque pillaba carnavales a la Tustes y se iba a cortar y había un poco de miedo pues porque era peligroso. Y decidimos atrasar después de la Tustes y la obra es aproximadamente de 7 semanas, 8 hemos puesto 2 meses, pero bueno, estamos encima. Gracias. Bueno, ya viene pues, una pregunta que quería hacer también en relación a una apunte que has hecho en Sonos de Alcaldía, que es la mejora que se ha producido en la parada de la parada de autobús. En la parada de autobús de Aníbal, sí es verdad que se ha hecho en unas paredes de 12, se han instalado unas luminarias, pero que a mi juicio no son las más idóneas porque la luminosidad es escasa. Es casi inexistente. Yo no sé si son, se alimentan a través de placas fotovoltaicas, pero la cuestión es que pasas con el coche por allí y la única luz que se ve es un faro que está bajo el puente y poco más. O sea, creo que ahí nos hemos quedado un poquito escasos. A ver si se va a permitir así, o se va a hacer así, o se va a mejorar. No sé cómo les vamos a quedar descargado. Se va a ocupar. Si es que se ha cambiado, de lo que empezó a como está ahora se ha cambiado. Esta última semana, Vale, ahora hay una. Se ha conectado a la red. Se ha conectado a la red. Todas no. Pero las que dan directamente debajo del puente de la carretera. Aunque había una, estamos viendo ahora. pero una además que es que el programa no es que fallaba. Entonces se ha sustituido y se ha añadido más. Antes de la parada del autobús, porque se ha añadido una prueba hacia abajo. En esa no se había hecho nada. Entonces yo Pasaremos. paso de eso. Y para mejorar nuestra derecha. ¿Listo? Sube.
Bueno, pena bat ikusten dugu, eta atzera pauso bat ikusten dugu ere, pauso bat, eta ikusten dugu, berriro ere, horretan, ez da, aldaketan handirik egin behar, baina, eskola seguruen proiektua egitea, ez da? Udalintzean zarako ginean, Markatu zer da eskea edo bandera? Eskea, zerreku bat. erregu bat, bai. Hasiko naiz erregulekaz, eta gero kanten, bale? Orduen hori, berriro bueltatzen naiz. Eskola seguruen ideia eta proiektua izan, azken finean, umeak eskola baten zenean, bide seguru bat edukitzen, ezta? Eta undala ja hilexo batzuk hori ez da gertatzen. Eta zergatik ez da gertatzen, zere zaborren kapioia agertzen da hemen, Olazabal plazazioan beti goizeko bederatziak baino lehenago, berak bere zaborrak biltzen. Eta horrek, segurtasun arazo handiak sortzen ditu, ezta? Orain arte ez da zer gertatu, baina justo da leku bat, umeak hortik pasatzen diren. Eta berekitzako leku segurua dena, zer beste alde batetik daukagu portua, bai seguru litzatekeela leku segura, baina hortik ez da ume gehiena joaten. Eta gero, daukagu hemen, Florentino Arena da, baina erretinea sartzen izate. Bide seguru hori zan proiektu bat eta ideia bat hori babesteko, eta horrek ikusten dugu hori ez dela betetzen. Bale, Hori eskatzen da. eskerrik asko. Honen inguruan ere, eta eskolak eta umeekin lotuta, dakala unikordia eta horrelako ekimenetan agertu izan da, eta beti errepikatzen da, erretzearen ingurukoarena. Hemen plazan, daukagu gure plaza da eskolako patioa, eta daukagu guteki bat. Eta eskatzen duguna da, eskola guteki horretan, ez erretzena. Ezin dezakegu debekatu, baina udaletzak bai ditzake politika batzuk, eta horrek inguruan, jendeari eskatu horrez erretzeko. Edo nuke, politikoak, gehiago, eta berriko jendearentzako bai, baina hori ez gertatzea, bale? Eta uste dugu ez dela nekua, erretzen egoteko umeak inguruan daudela. Beste punto bat. Lan talde inguruan. Guk uste dugu oso garrantzitsuak direla. Ikusi dugu hori orain jorratzen egon puntua lizitazioaren inguruan, garbiketaren inguruan falta izan direla batzarrak. Ikusten dugu berdintasunaren inguruan eta euskararen inguruan ere berdina gertatzen dela. Uste dugu politika zuk esaten duzu moduan guztientzako izan behar dela, guztiok partea dezakegula horretan, eta ikusten dugu hori ez dela betetzen. Bai, berba gaude, egiten dugu, nosotros somos un grupo que oímos a todos, pero gero ekintzetan ez da ikusten. Eskatu izan dugu ere berdintasun planaren inguruan betetzea ez da. Gaur egun joan esaldu duzu batzuak sortzi ekintza batzuk daudela, horrek ez dira etorri dueletzera zertarako. Igual ez dira etorri behar, esan nagaren moduan, baina planak esaten du foroa dago gauza baterako, eta udaletzeak erabaki beste batzuentzako ikusten da, guk bitxenex ez dugu horretan parterako. Eskatzen duguna, baldazutak ere hobeagoak eta hobekuntzak bat egotea horretan, ez da? Eta azkenean, guk uste dugu danak herriarentzako, hobekuntzak lan egingo dugula, eta okera izatea horretan, ez da? Ikusi izan dugu beste puntu batetan, grafitiak gabitzen joan dira dakan, leku askotan, eta uste dugu, igual horretzako lekuak ere nakabiako liratekela, ez da? Uste dugu grafitiak arte moduko badela, baina azkenean askotan egiten dutena da, bilatu leku batzuk debekatuta da dena, ez da? Orduan uste dugu, egungo badira horrelako lekorik edo kitzarik horrek egiteko, igual bisualki herria eta lekuak hobetuko dituzkete,
eta azkenean espresio eta hartzen ditzako aukera emango litzateke garria, ezta? Santa Catalina baselizaren inguruan. Puntu hau hitz egin genuen bazen osoko bilkuran, ez dugu aldaketarik egon honen inguruan, ez dakite zerbait da persona esateko, baina uste dugu Santa Catalina baselizaren garrantzia daukala, zuek lagundu izan zarete Europako jaunaldietan, gai hori jartzen nahi ganean, eta bat, baina ikusten dugu ez dela egiten nolako movimentu bezakit egin dene, horregatik, ez dakit, eskari bat edo galdera bat. Eskari bat eskatzen dugu interes publikoko leku bat bezala hartzea, uste dugula bere babesa izan behar dela, bere historikoki bere garrantzia dauka, segurazki arkeologikoki hainbat gauza dituela, gure plan generalez babesten du, baina dugula mai goragoko batek hori babestea. Noraiak egitzen moduan ez da, garrantzia handiago dauka. Barkatu berreko hau lertu dugu, baina ez ez esplikara da. Ezin dezaket, azaldu. Hori infanaz, Bai, ez esplikatu eta oso katalogotan dugu. Bueno, nire denbora da, nire maduan, nire damitzen dut, ez dakit, denborarik badago. Denborarik badago. Bizkai guzan ez dugu. Esan duzu, guk eman zen epe bat, jartzeko bi gauza. Batetik, gure zerbitzua zerbitzua ariarentzako, eta bestetik, gaur egunako hobetzeko zer jarriko genuen. Guk ez dakigu zer erabaki hartu den, ez dakigu zer. Bai, dituzue farola batzu, baina ez dakigu, batu duzuen informazioa zelan zaudeten erabakitzen zer egingo da, ez dugu horren informazioa eduki. Ez dakigu zer bialdu da Bizkaibuseko bulego eta gabez, ez dakigu zer. Ez dakit batzarren bat eragon baren honen inguruan gehiago, baina ni azkenengoan bakarrik geratu ginen horretan, alegazioaren inguruan. Ez da, orduan, egongo zala prozedura bat, proiektu bat aurkeztuko zala, eta horretan. Eta horretik onarte, proposamenak bidaltzea, orduan, zertarako zer bialdu da Bizkaibusera, hori bai nahi duke jakin. Zer bialdu da, bakoitzaren proposamenak, udalaren proposamen bat, zer bialdu da. A ver, aurreko osteko bilkuran, hau komentek daban, guk lan talde batzu, hiru talde politikoak, era una transversal, bai, no ez, zuok zara batzuk horretan, inbide, maila. Orduan, nik esan zuen. Aldundik esan duztie, botateko gure proposamena. Zuek botazkoen herritar alternatiba moduen, EAJ botaban herritar alternatiba moduen, da, y ser 5 habíamos trabajado con estos adversarios eran los mismos. Entonces, lo que se mandó fue... Nuestra propuesta no es la misma que... Vosotros metisteis unas alegaciones. Nosotros una propuesta No. de servicio. Una propuesta de servicio. Barkatu, metisteis unas alegaciones. Y vuelvo a ver... Y chicos, están horretan, hemos un meses. Entonces, con tu tenar, no hasta el día de Vale. Metimos que aldundik esan dozkun, ¿qué necesitáis? Mandar propuestas que nosotros tengamos competencias. Udal, horrek talditan, egun ditu, gauza batzu, iluminación, no sé. EAJ-PNV votaban euren... Después votaste zuen un documento que era larguísimo, que era alegaciones más propuestas. Cogidas las propuestas de renta alternativa, más las del ayuntamiento que habíamos trabajado a la vez, más las de AJ-PNV, mandamos a Diputación. Y acabo de decir ahora mismo que el tiempo de mandar alegaciones va a ser en marzo. Ni está bien. Se ha enviado los... Os han hecho proposamena, lo que pidió la Diputación. Guk bi gauza horretik errepikatzen dut. Guk bi gauza aurrekostu dugu. Batetik, Alegación, gaur eguneko
parada honetan ez gaudela ados egoten eta azkenean. Hori inor beste duz. Guk esate dut, Bai. gure taldea pentsatzen dugu, ezta? Ez zuela, bueno. Hori izan zen bat, proposamenak ekartzea, antza horrek oso antzerakoak dira, niko bigulertu dut, baina Zue gonzara lantalietan. Zu dakizu bardina ez direla. dakit zer dira dudan. Horregatik, ez dakit. Ojale, Ez dakit. lantaldeko proposamena. Zuek eta gero, ezkena zartone. Ja, ez que- Zu gehizu, galdetu, pasatu zuen. Agite bat, bai, agiteko zu. Agitzan zu. Eta partatu, usatxu bektoratuzionez. Hori zuzun lantaldea ez dela ikusten. Udala, ez dela ikusten lantaldea. Niri bentan atentzik izoten doz. Batzorde bat egin genuen, lehengo gurea, da zure taldekuek etozin dokumentazio irakurri duan. Da nik esango ba, hago duzurrela. Barkatu, Neure guerbetak da gero zeu esan. egia da, baina zergatik esan zergatik. Zergatik, eta klaro. Ateratzen duzu Bai, no, claro, esaten do. Ez que nik eko txuzurik ero galdera bat. Da ingoztazu, sintostak ondo erantzun. Seatzi, nosotros trabajamos, no tenemos tiempo, entonces yo mi pregunta es ahora mismo, me surge, ¿me estás pidiendo recuerdos de trabajo? Te voy a hacer un calendario de todo el mes. Y luego la contestación que va a ser, ¿nosotros trabajamos y no podemos? Esa una. Dos, berdintasun foroan, ona etorteniz herritarra, etorteniz elkartea. Da lehenko kunien me preguntaste en la comisión. Da, udala, berdintasun foroarekin badeko harreman. Y te dije cuál es, a ver. EAJ PNV-tik etorten da, zinegotzi bada, zuek ez aritorten. A ver, foruetan ez da eztabaidatzen ezegiz, etzen biz proposamena, herritarrena eta elkartarena entzun. Hau zela, ondo. O sea, lo que tiene que ir a comisión, va. Hori ez dozu esan, zuk horrein asuntos de interés gaietan azaldu dozu. M8-erako foroetan Claro, proposatu diren ekintzak aurrera joango dira. Ostras, ¿qué problema tenéis con el bola? Te pregunto yo. ¿No os hago un problema? nik ez daukat arazorik, barkatu, nik ez daukat arazorik. ¿Cómo te digo ayer? Ez, Olvídate, tenemos que antecedentes. ez da gonbidatuta egon, edo ez. Parte hartu. Foroa da, gauza batean, eta dala da, beste gauza batean. Gu, gara, erretaren konzipaldean. Zuri nahi eta edo ez, holan da. Claro. Azkenean, hemen, ni uste egan udaletxean erabakitzen zirela gauzak eta planak hori jartzen bai gainean. Ona, udaletxera eta batzordera, ez da gertzen, inolako informazioak foroan egiten danen inguruan. Hor, erabaki batzuk hartzen dira, protokolo bat hor lantzen da, erabakiak hor lantzen dira, eta esaten duzu, Hori izango da batzordena. sortzi mirako non hartu dira erabakiak. Non, egin dozuen proposamen eta forotan, ez dira eroango eta ez dira egingo. Nik ez dakite espaldaz ondo azaltzen. Forue da oso normal. Norten gara ona, emakumea, elkartea, gente normala. A ver, bada, adelanta, Miquel. Zuk esaten Pankatu dugu berbetan. A ver, ze batez getzen dugu. Pankarta batzuk dugu, ba, hone. Que no sea más avanzada, que no sea complicada. A ver, egin gauzen txarranga bat, un poteo, tal y cual. Bai, ya está, hori. Udarak ez dugu egin da, convocar tu batzorde. Vení, los invito a que venga tu grupo. Y entonces tomaréis parte con el resto. Y a la comisión lo que se lleva, pues es un plan de violencia de género, es un plan. O sea, por cada 15 tengo que convocar una comisión. O sea, korreka kulturala adibidez. Korreka kulturala, hay un batzorde, ondekan, euskeraz, kriston langatzen daue. Que no estamos los políticos. Deunik etzen daue, Antona. Egin goguz, Eikarren Sarmenta. ¿Qué tiene que ver? Todo el ayuntamiento. O sea, la gente tiene que ser un poco más, ¿no? Ez puesaten herritarra parte hartu. Hauek, zinazkuete, ba, hola da. Hola, bengo eta zola. Bai, bada, hola. Bueno, ezkara asko zerrandaz ez da. Nik txuko lehen daga, listo. Zamen kalera, zugo ez daki, hola namitz. Venga, urrengo, tres, ezkara asko amengu zagoetak. Berdina eta jarretzen beste, eta beti lotuta. Protokolo bat, lantzen ari da foroa,
protokolo bat daukagu udaletxean, agresio matxisten inguruan, honako eraso matxisten inguruan, eta ez dakik zergatik aldatu den, ez dakik oraindik, ez dakik. Ez da aldatu, ez da, hori da, ofiziala da, ez da pasa batzordetik. Orduan ez da aldatu. Ekar dago pertsona batzuk forme, ekarpen bat, ente ikusi, landu, aldatu, de hori da batzordera, y tú votas en contra, votas lo que quieras, y ya está. Es que no tiene más. Bai, horrela da. Orduan, Babetxu, bai, horrela. horrela Ez da bai, hori dago. horregatik esaten dut. Baina ningún bezantzune, hau ez da batzea. Horregatik errepikatzen dugu. Horregatik errepikatzen dugu. Uste dugu, azkenean, zuk esaten duzu, herria dagoela, herria. Azkenean, protokoloak ze batzuk dauka. Eta, bueno, protokoloak, ez protokoloak, baizik eta plan. Planak bat ze batzuk dauka. Batetik, foroa dago, foroak dauka beren betikuzionak, azkenean herriaren, esaten dut, ze azkenean, ez dakit horrek babean herriaren representatzen. Betxu, ontxene, bakatu, erantzule duen betxu, zeuen plana, betxu zen ez, ontxu. Berdintasun foroa, egon portu, eta berak izan ez gero, beste erakile batzuk konbida. Ba, hola, berdintasun foroa beban eskori bezatu behinde. Hau planean dator. Entzune, berriro. Berdintasun foroa egon portu. Egon portu. Eta berak izan ez gero, beste erakile batzuk konbida. Horren momentu honetz, 15 pertsona. Dago eta algun badez, hobeto. Eta egun bazarete, asko sobeto. Claro, ez, bagaude, zizek izan da ez bazaude. Eta, bueno, azkenean foroa gauza da, eta udaletxean beste gauza da. Azkenean lotika da, Hombre, claro, claro. Baina ez dago lotuta. Ez que udala herritarrekin den lotute, hori da, en paralelo. Gure aldera ez dago informazioarik eta aukerarik proposamenak egiteko. Azkenean, zuek, ejarriko zuek, ez diot, ekarriko zuek, Zatxe pikupe. ekarriko zuek protokolo bat, foroa landuta eta zango dugu, venga, boska. No, zerbaitik aldatzen, nago egun badako protokolo bat, ez dakigu, zergatik, Bai, ez dute. azkenean, hiru pertsonak proposatu zaben aldaketa bat, eta, zergatik aldatzen. Hori oso errezala gauza, eskuntzan gu planak iretzen dugunin, entzun guz errebizatu. Plan de bat errebizazan duen. Orduan, akabon da plan bat, eta hori zarri dara batzuk, sean del color que sea, y sean quien sea, da duen, aurkeztu gari, zeuen batzan, honen aparin, beste bat, ondala urte bete. Ba beste plan bat, que era pues mucho más sencillo. ¿Por qué era más sencillo? Si ahorita acabas de dar esa tendencia. Pasa algo, no sabemos lo que tenemos que hacer. Pasa en Udaka, ¿y qué hacemos? Pasa en Euskadi, hori de Udalera, a los 3 grupos políticos, como tú dices, se ha trabajado en el foro. No se ha trabajado. Bueno, lantan de tal, tengo, pues, da igual. Foro que se va de pues esto no lo vemos, pues esto no es así, esto es así. Sí, azkenean lotura sakon bat egotea. Vale, oso zakono. Ez da, etortzea forora, baskatu, Parte hartu, proposamenak ingo. Baina, proposamenak guk egingo ditugu, gu azkenean, guk pertsona talde, edo herriko talde baten representantea gara. Eta azkenean erabakiak hemen hartuko dira, udaletxean. Eta horren parte nahi dugu izan. Guk uste dugu oso lotuta daudela foroa, eta zuk esan duzu euskarazko batzordea. Baina ez dago horren informaziorik, erabaki batzuk hartuten dira. Bueno, vale, kontua lektiko da. Baitorri zuk eskatu nahiko zuena logo batzuk. Eta gero lantaldik, bai ingoten gutegi bat, bale? Gutegi bat ingo lantaldearekin, narratzaldeatan, bai ingo lantaldeak, ez batzordeak, ez kobrateko batzordeak. Lantaldeak, reuniones de trabajo, como hemos hecho en Metes, como hemos hecho en Bizkaibus, eta bueno, igual limamos estas diferencias. Zion asko. Gure zerkizunak kontutan baitzaretik. Zelan izan ziteke udaletxeak bere gure borrian IVT da hainbat erreferentu turistiko publikatzea, publizitatea. Zelan izan ziteke hori? Bastante ere buruz berbetan zozean. Begiratu zuen web horrialdean. Gero goti beste kontenez etxetik, beste konproleman. Baina berriz, begiratu. Zele kontan, ez zelez? Zuen web horrialdean.
zuen web orrialdean, Zuen udala da danon. no, Ez zuena. zuek lantzen duzuen web orrialdean, Bai, da zein jendeu? da publizitatua hainbat apartamentu turistiko eta hainbat bibida turistika. La web y la ayuntamiento. Bai, zergaitik gertatzen da hori, zergaitik Pues la primera noticia que tengo. bakotu izan bado zuek publikatzen duzuen informazioa. No, ese momento me chupo daude. Ondo, begiratzea. Hori, gure zaudantza zen, zergaitik batzuk bai eta zergaitik batzuk ez. Zaki ziri bururen kontorpetxan, zaki tengo de la puta de tero, hace Guretzako oso preocupantea da hori, zuek udan Mikel, esa afirmatu ez neu estaten, ez dakik guzela, no sé de qué me estás hablando. Entonces yo, generalmente, de lo que no sé, no hablo. ¿Vale? O sea, ezin zuten eman erantzun. Urrengoan engot ikusi, dengotzuk erantzunen. oso. Txiringitoaren inguruan. Nedugu jakin, eskerrik izut bat egin genuen osoko bilkura batean, zelan dago gaia. Ba, urrengo nengotzute zelan da, erantzun. Zoran ez tegot informazioa. Ez dugu zuen. Ez tegot du. Osa, urrengo nengotzute. Osa, behitxu, esan dut. Ez, izan zute, a ver, informazioa dela. Ikusi izan dugu, eskatu bat duen txiringitoa, oso instalazio prekarioa daukala, kableak airetik doaz, Ez dut zaten egiz, ez dut zaten zuen, kontuz. kableak airetik doaz eta Kontuz, txiringitora heltzen da. Eskatu gendu, oso modu prekarioan dagoela instalazio hori, osea, airetik berez ezin direla pasatu horrelako instalazioak, segurtasun arazoak ere pairatu ahal izango ditzakela. Eskatu bat duen hori hobetzeko, eta instalazioa hori beste modu batetan egitea, eta argitzu izan baitu kable batetik ja, hiru kabletara pasatzea. Eta aldaketan egizegotea, aldaketa onda, guretzako gure ikuspuntuan zeharrenako. Orduan eskatzen duguna hori konpontza aliketa ginen. Guk ez dugu oso, oso prekario, arazo larriak sortu ditzakeela, eta bueno, zuek bakin. Baina ez da hola, bueno, eusatxu bet. Egin berdo explica. Eta beste aldetik, egon direzoan txiringito guztiak herri. Mito nahi guztiak, horren. Eta. Zukakiteko, zure eta zoen, zukartatzen moduen esan, hori gogoratzeko akortxu ez lantasun. Eta gure aldetik eskatu dugu ja presupuesto bat, hori eitzeko. Ez da nahi, ez da gitzen urtetan. Horretan gauz. Eta zer dut oso bizitza egiteko? Ba, konponbitzu konatzartu. Puestos lan gaurek eta lideratu eta hori da. Eiretik eskoteko, saldatzeko akortxu ez joera hori. Horrein jantze egon gana herrien. Oso. Eskerrik asko. Faltatu, esan zuen bidea de los apartamentos turísticos, serin, hori den mundaka turismoan ez. Mundaka turismoan, ¿vale? .com, hemen deus, los apartamentos están Turísticos. Turísticos son apartamentos, los apartamentos mundaka, no viviendas no es para tú, Sí, porque una A veces, de ellas no es apartamentos turísticos, son dos viviendas turísticas y el ayuntamiento las está publicitando. creo que no estás contando bien del todo. Por favor, y miras, eso va, bi, iru, lau, bo, 6, 7, 8, 9, ponte la carta. Porque el apartamento turístico, También estoy muy turístico, Cuando es VT o apartamento turístico pone AT y no VT. A mí estoy muy turístico, a mí te comerán en Sena. Bueno, vayas a todo. Porque de lo que no tiene la frontera con él es mucho. ¿Diga? es que son dos. Vale, está. Es que digas con. Bueno, va. Ah, vaya, esa. Hemos digamos mencionar, a ver si este es los lanches altos, que es un percance, una ventolera bastante potente, que arrancó ahí la farola en la zona de... Bueno, tenemos noticias de verdad. Y ahora mismo pues esa zona está sin iluminación. Entonces a ver si lo podemos corregir. Pues igual,
van a pasar el presupuesto, que pasemos al seguro y esto. A pedido ya y nada. De todas formas, se ha hablado del seguro. Se cayó una sombrilla encima de una farola. Se llamaron por esa parte al seguro. Nosotros hemos puesto con el seguro y ya no sabemos qué está estado, creo. Ya sabemos que está sin luz y está, pero están en ello. Porque hace Vale, o sea, están entre seguros. eskerrik asko. Vale, vamos. Eskerrik asko Darreri, eta...